Eguena, eguerdiko 12ak. Azken hilabete bietan 15 egin legez, geroa ikastolako hainbat ume albo-alboan daukaten Santa Maria de Getxo zahar egoitzara datoz. Gaur lehen hezkuntzako 2. mailakoen txanda da. Ordu betez, egoitzan bizi diren dozena bat inguru pertsona nagusigaz egongo dira. Berbetan, kantuan eta olgetan, musikoterapeuta baten gidaritzapean. Umeekiko elkarrekintzak, memoria, lenguaia eta mugimendua estimulatzen laguntzen die adineko pertsonei, adituen esanetan. Hala ere, onura zenbatekoa den zehatz esatea ez da erraza, ez baita askorik aztertu. Agerikoa da, ordea, umeakaz dauden tartean, pertsona horietako batzuk berpiztu egiten direla. Zenbaiten kasuan, umeen 15ean behineko bizita horietan baino ez dute agertzen erreakzioaren bat. Askotan, haiek egiten dituzten gauzak, nagusiak mugitu arazi egiten dituzte, ezta? Asko kostatzen zaie, batzuk igual eskua dituzte ja, hartuta, artrosis hartuta eta ez dakizar, eta orduan askotan egiten diren gauzak haiek mugitzeko gaurkoa esate baterako argi eta garbi dago, ezta? Baina ekintza askotan arazi egiten dute, eta dinetzuen moduan haiek eskatu dute, nagusiek eskatu dute sarriago etortzea. Umeentzat onuragarria da, ez bakarrik nagusientzat, ze umeek ikusten dute nagusiak oso asko pozten direla haiekin daudenean, partekatu egiten dituzte gauza asko haiekin, eta askotan hitz ere egiten dute eta haiek kontatzen dizkiete haien txikitako gauza, kontuak, haien antxineko abestiak, eta nire ustez oso onuragarria bat dinozuet umeak pospozik etorten direla eta irrikitzen egoten direla berriro etortzeko. Saioaren amaieran, partekatu berri duten bizipena zer iruditu zaien azaldu dute batzuek eta besteek. Datorren urtean bizi banaiz, poz handiz hartuko ditut berriro ume hauek, dio Consuelo. 100 urte betetzear dago, gaur jolaskide eduki dituen ume denen adina batuta baino askoz gehiago. Laster etorriko zaizkio berriro bizitan, Ana Larrea irakasleak azaldu digunez. Datorren kurtsorako pentsatzen dugu, maiztasun gitxiagorekin, baina urte osoan zehar etortzea. Ze bai umeentzako eta bai nagusientzako oso onuragarria da. Umeak oso pozik etorten dira, erriketzen dagoz berriro etorteko, eta nagusiek oso ondo pasatzen dute, eta haiek ere eskatzen digute sarriago etortzea.